Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bizkaiko Merkataritzako Enpresari Konfederazioak Zekobi bonodenda aurkeztu dute, sektoreari laguntza emateko kanpaina bat Gabonei begira kontsumoa suspertzeko. Ekimen hau foru erakundeak sustatzen duen merkataritza berrindartzeko funtsean aurreikusitako jardueren barnean lekutzen da. Bonodenda ekimenaren bidez, Aldundiak 10 euroko diru laguntza ematen du Bizkaiko hiri komertzioetan edo herri eta hirietatik hurbil dauden komertzioetan erosketak egiteko. BBKko orotarako kutsasainetan eskuratu ahal izango da bonodenda abenduaren 1 aurrera. 40 euro balio du, baina aukera emango du 50 euroko erosketa bat egiteko atxikitako edozein komertziotan. Guztira 15.000 bono jarriko dira salgai. Bonoak urtarrilaren 5 arte erabili ahal izango dira, eta Bizkaian txikizkako salmentean diharduten 10 langile baino gehiago ez dituzten dendak atxiki ahal izango zaizkio kanpainari. Hala, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Zekobik krisi ekonomikoak eta kontsumoaren jaitsierak gehien kaltetutako sektore